Sanferminak aske gozatzeko deia egin du mugimendu feministak. Iruñeko kolektiboek hamarkada eginiko lana nabarmendu dute. Kanpotik datozen planteamenduen kaltez ohartarazi dute. AgreStop Era Stop aplikazioaren aurkezpena egin du gaur Iruñeko udalak. Geolokalizazio bidez funtzionatzen du eta emakumea arrisku egoera batean azkar polizi foruzainei ohartarazteko balio du. Solana kontseilariak Erasmus diplomak banatu dizkie lanbide heziketako 140 ikasleri. Europako hainbat hiritan praktikak egin dituzten lanbide heziketako goi eta erdi mailako zikloetako ikasleek. Obitik gorpu berriak atera dituzte Larrasoainan eta horrekin San Cristobal gotorlekutik ihes eginda zeuden 4 gorpu berreskuratu dira. Umetan gertakari horiek bizitu zituen herritar baten lekukotasunari esker aurkitu dute hilobia. Krisiaren hasieraz geroko ekainik onena enpleguarentzat, 1282 langabe gutxiago Nafarroan. Nafarroa da azken urtean langabeziaren jaitsierarik handiena, 10,81 izan duen autonomia erkidegoa eta enplegu gehien sortzen duen 4. Goazen uztailaren 4ko titularrekin. Sanferminak aske gozatzeko deia egin du mugimendu feministak. Iruñeko kolektiboek hamarkadaz hamarkada eginiko lana nabarmendu dute eta kanpotik datozen planteamenduen kaltez ohartarazi egin dute. Emakumeen gozamen askea eta antolakuntza aldarrikatu ditu Iruñeko mugimendu feministak. Jai parekideagoak lortzeko xedez urteetan egindako lana azpimarratu dute bertako hainbat taldek, hala nola bilgune feministak, emakume internazionalistek, Farrukasek indarkeria sexistaren kontrako emakumeon plataformak, Andrea Astelen Lilek eta Gora Iruñak. Agerraldi bateratua egin zuten atzo. Hemen bildu garen mugimendu feministako eta herri mugimenduko eragileok ondorengoa adierazten nahiko genuke. Urte luzez ari dira mugimendu feminista eta herri mugimenduak eraso sexistarik gabeko eta guztiontzako jai parekideen alde lanean. Bakoitza bere eremutik eta ditugun berezitasunak errespetatuz. Hainbat sektore eta batez ere komunikabide batzuek nahita egindako irakurketaz gain, eraso sexisten aurkako borroka ez zen 2016 uztailaren 7an hasi. Eta gau hartakoa, zoritzarrez, ez zen eta ez da izango ere biziko dugun eraso bakarra. Salaketa horren ondorengo prozesu judizial, erabaki judizial, sententzia eta azken gertakarien sortutako ezinegon eta morrua ulertzen dugu. Baina honek ezin du gure borroka instrumentalizatzeko edo emakumeen kontrako indarkeriaren edonolako analisiak egiteko aitzakia izan. Indarkeria matxistari aurre egiteko prebentzioa, heziketa eta beste giza harreman batzuk eraikitzea beharrezkoa da. Hala ere, egungo marko juridikoaren barnean eta gure helburua beste eredu ez punitiboetara transitatzea delarik, estatuak erasotzaileak ez babesteko, erasoak bere izenez deitzeko eta erasotutako emakumea zein beste guztiok babesteko exijitzen dugu. Hemen gauden eragileok, jai giroko eraso sexisten kontrako borrokan hamarkadak daramatzagu lanean. Guk ez dugu titularren oinarritutako lanik egiten eta urtetik urtera Iruñeko herritarrek emandako erantzuna ez da kasualitatea izan. Mugimendu feminista eta herri mugimenduak komunean egindako lanaren fruitua da. 2014etik gainera instituzioek ere babestutakoa. Urtetik urtera, Sanferminak emakumeendako ahalik eta espazio seguruenak eta eraso sexistarik gabekoak izan daitezen gogor lan egiten dugu. Kanpaina ezberdinak martxan jarriz, protokoloak berriztuz, gure artean bildu eta erabakiak hartuz. Baina batez ere, eta guretzat hau da garrantzitsuena, gure artean konpartituz, kontrastatuz, akordioetara iritziz eta gure erabakiak era kolektiboan hartuz. AgriStop Eraso Stop aplikazioaren aurkezpena egin du gaur Iruñeko udalak. Geolokalizazioaren bidez funtzionatzen du eta emakumea arrisku egoera batetan egon ezkero, poliziari azkar ohartarazteko balio du. AgreStop Era Stop mugikorrerako debaldezko aplikazioa da eta Iruñeko udalak martxan jarriko du Sanferminetan. Naiz eta urte osoan ere jarraipena izatean baloratzen ari dira. Eraso sexistari gabeko Iruña estrategiaren ekintzetariko bada.
Aplikazio honen bidez, eraso baten aurrean azkar eskatu dezake udaltzaingoaren laguntza. Erasoa jaso edo ikusiz gero salaketa abisua azkarra eta berehalakoa da. Itziar Gomez Iruñako udaleko segurtasun eta elkarbizitza zinegotzi ordezkaria, arlo horretako Xabier Ibañez zuzendaria eta aplikazioaren kudeatzailea Mikel Goñi egon dira aplikazioaren aurkezpenean. Aplikazioa mugikorra bidez oso erraxa eta zentzuzkoa da, erregistratu besterik ez da egin behar. Kontu bat sortu, telefono zenbakia erregistratu eta zenbait datu eman. Udaletxetik eta udaltzaingotik arduraz erabiltzea eskatu dute, baliabide garrantzitsuak daude jokoan. Erasoa jasaten ari naiz larrialdi botoi bat da, sakatzen duenak momentuan bidaltzen dio mezua foruzaingoari. Hauek geolokalizazioaz kokatzen dute biktima eta aktibatzen da laguntza protokoloa. Norbera biktima ez izanik ere testigua bada berdin. Botoia sakatu eta berehala aktibatzen da biktimari laguntzeko protokoloa. Azkenik, akonpainame edo nirekin zato erabiltzaileak bere mugikorreko agendari ohartarazten dio etxera doala eta laguntza virtuala eskatzen du. Lagun horrek mapa batean ikusiko du une oro non dabilen laguna eta behin etxera iritsita desaktibatzen da aplikazioa. Beste tresna baten bidez, eta hori oso garrantzitsua iruditzen zaigu, bai festetan eta bai edo zein momentutan bideoan agertzen den moduan. Solana kontseilariak Erasmus Plus diplomak banatu dizkie lanbide heziketako 140 ikasleri. Europako hainbat hiritan praktikak egin dituzte lanbide heziketako goi eta erdi mailako zikloetako ikasle hauek. Hezkuntza Kontseilaria Maria Solanak Erasmus Plus diplomak banatu dizkie gaur ekimenean parte hartu duten 140 ikasleri. Hezkuntza Departamentuan egindako ekitaldian ere ruraleko erakunde arteko harremanetarako ordezkaria Ricardo Goñi egon da. Izan ere, goi mailako zikloetako ikaslei 550 euroko diru laguntzak ematen dizkie erakundeak departamentuarekin duen hitzarmenari esker. 2017-2018 ikasturtean zehar lanbide heziketako 140 ikaslek praktikak Europako hainbat hiriburutako enpresetan egin dituzte, 2 edo 3 hilabetez. Bulgaria, Finlandia, Frantzia, Holanda, Irlanda, Italia, Letonia, Malta, Portugal eta Erresuma Batuan egin dituzte praktikak. Hala, 93 ikaslek lanerako prestakuntza zentroetan aritu dira eta beste 47 lanbide heziketa trebakuntza osatu ahal izan dute. 140 ikasletatik 69 aritu dira erdi mailako zikloetan eta gainerakoak 71 goi mailako zikloetan. Ikasturte honetan parte hartu duten ikasleak hurrengo ikastetxetan ari dira. Nekazaritza eta basogintza ikastetxea, Burlatako lanbide heziketa ikastetxea, Hezitzaile eskola, Erizaintza eskola, Donibane Energia berriztagarrien goi mailako ikastetxea, Mariana Sanz Donapea, Elizondo lanbide eskola, Lizarrako lehen heziketa ikastetxea, Tuterako Eti Irunberriko ikastetxea, Ega, Uarte, Sakana eta Tafallako lanbide heziketako ikastetxea, Iruñako Virgen del Camino eta Arte eskola, eta Lekaroz eta Tokiona ikastetxeak. Erasmus programaren bitartez lanbide heziketako ikaslek aukera izaten dute Europako herrialdetan zehar praktikak egiteko. Ezagutza teknikoekin batera hizkuntza gaitasunak ere hobetuz. Era berean, profesional gisa ere gaitasunak hobetzen dituzte eta batez ere laneratzeko aukerak gehitzen dituzten bai foru erkidegoan bai praktikaldi herrialdean. Maria Solana Hezkuntza Kontseilaria programa honen garrantzia eta urtetik urtera ikaslek programan parte hartzeko egiten duten autua azpimarratu ditu. Gaitasun profesionalaz gainera ezagutza eta garapen personalean sakontzeko aukera ematen baitie. Solanak gogoratu duenez, esku artean daukagun erronketako bat da hain justu da. Lanbide heziketaren alde egiten duten gazten kopurua gehitzea. Eskaintza erakargarri eginez eta ikustaraziz eta Erasmus bezalako programek horretan laguntzen digute. Ildo horretan eskertu egin du Rural Kutxaren elkarlana oraintxen berritu baitu departamentuak elkarlan hitzarmena erakundearekin.
Goi mailako zikloetako ikaslei diru laguntza ematen die erakundeak, 550 euroko diru laguntza, 72 beka bidez. Hitzarmenari esker premia gehien duten ikaslek ere aukera daukate mugikortasun programaz baliatzeko. Lehenik eta behin egunon eta eskerrik asko eskerrak eman nahi dizkizuet. Etorri zaretelako, jakinda ere esan dudan bezala asko oporretan zaudetela honezkero. Eskerrik asko nola ez Nafarroako Rural Kutxako erakunde arteko harremanetarako arduradun Ricardo Goñi Leranoz jaunari, beste urte batez Hezkuntza Departamentuarekin eta Lanbide Heziketarekin kolaboratu nahi izateagatik. Jakin badakizuen, Nafarroako gobernuak estrategikotzat duela Lanbide Heziketa eta buru belarri gabiltzala, gobernuko hainbat departamenturekin batera, Lanbide Heziketak merezi duen lekua eta izena har dezan lanean. Obitik gorpu berriak atera dituzte Larrasoainan eta horrekin San Cristobal gotorlekutik ihes eginiko 4 pertsonen gorpuak berreskuratu dira. Umetan gertakari horiek bizitu zituen hiritar baten lekukotasunari esker aurkitu dute hilobia. Nafarroko gobernuak bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritza nagusiaren bitartez 1936ko kolpe militarra jasa zuten 4 biktimen gorpuzkiak berreskuratu ditu Nafarroko Larrasoaina herrian. Hilerrian, kanpoko hilobi batean lurperatuta zeuden 4 biktima hoiekin bat eginik 72 diraia da Nafarroko gobernuak obitik ateratzeko alekin horretan berreskuratu dituen gorpuak. Guztira 17 obitik ateratze egin dira eta 21 azterketan. Nafarroko gobernuak Esteribar Aranean zenbait obitik ateratze egin zituenean, Larrasoainako Paulina Lizoain 89 urteko bizilagunak umetan bizitakoaren lekukotasuna ematea erabaki zuen. Ezinbestekoa izan zena 4 gorpu horiek topatu eta obitik ateratzeko. Aran honetatik igarotzen da 1938an Ezkabako espetxetik ihes egindakoen urratsa jarraitzen dituen mendi ibilbidea GR 225. Balioesten da ihes egin zutenetatik 50 bat tiroz hil zituztela eta baliteke hoietatik 3 Usetxin, 3 Urdazin, 5 Urtasunen eta 2 Lenarozen. Lenaroz obitik atera izana, gaur Larrasoainan berreskuratu diren 4 gorpuez aparte. 2018 urteko ekainean krisiaren hasieratik onena izan zen enpleguari dagokionez. 1282 langabe gutxiagorekin Nafarroan. Izan ere, Nafarroa azken urtetan langabeziaren jaitsirarik handiena izan duen autonomia erkidegoa eta enplegu gehien sortzen duen 4. izan da. Langabeziak beheranzko joerari eutsi dio Nafarroan, krisi ekonomikoaren hasieraz geroko ekaineko daturik onena lortuz. 1282 langabe gutxiago, 3,82ko hilabeteko jaitsirarekin eta guztizko kopurua 2008aren bukaeraren antzeko mailetan kokatuz. Foru komunitatea da azken 12 hilabeteotan langabeziaren jaitsirarik handiena izan duen autonomia erkidegoa eta enplegu gehien sortu duen 4. Eskubide sozialetako lehendakariordea Miguel Laparrak aurkeztu ditu Nafar Lansareko agentzietan ekainaren bukaeran erregistratutako kopuruak eta hoien arabera 32.054 pertsona zeuden lanik gabe Nafarroan. Laparrak berak datuei buruzko balorazio positibo egin du, izan ere langabeziaren beheranzko joerari eusteaz gain indarrez egiten du. Honela, langabeziak 1282 pertsonatan egin du behera hilabetean 3,85ko jaitsirarekin eta 3.884 pertsonatan behera urtebetean 10,11ko jaitsira adierazkorra lortuz. Egia da, ekaina hilabete ona izan ohi dela erregistratutako langabeziaren jaitsirari dagokionez, baina kontuan izan behar da, urtetik urterako kopuruetan krisiaren hasieraz geroztik ekainan gertatu den jaitsirarik handiena izan dela. Datuek argi utzi dute halaber langabeziaren bilakaera aldaraz dezaken urtaroan eragin etengabearen gainetik. Langabeziaren murrizketak abiada egokia hartu duela, oparo aldi ekonomikoko zikloetan, baino jaitsiera bizkorragoak lortuz.
Horrekin batera urtaroen araberako eragina kontuan harturik litekena da langabeziaren jaitsiera bere horretan mantentzea uda igaro arte eta hortik aurrera gora egitea. Aipatu den bezalaxe, -10,81 jaitsiera, hau da, azken 13 urtetako ekainan lortutako daturik onena, krisiaren aurreko gaietako baino hobea. Hauexek izan dira azken urteotako urteko jaitsierak. 2014an, erregistratutako langabezia 8,4 jaitsi zen. 2015an 8,9, 2016an 7,6 eta 2017an 9,9. Bestetik ez dugu ahantzi behar Nafarroko langabezi mailarik handiena 2013ko otsailean izan zela, 56.524 langaberekin. Arez geroztik murrizketa 43,3 izan da, hau da, 24.470 langabe gutxiagokoa. Nola nahi ere, egungo langabezi maila 2008aren bukaerakoa bezalaxekoa da. Bestalde, estatuan langabezia 2,17 jaitsira hilabetean eta 5,87 urte betean. Hortaz, hilabeteka naiz urteka langabezia bizkorrago murrizten ari da Nafarroan, labur bilduz, estatuarekiko aldea handitu da. Horren arira urtebetean Nafarroa lehendabiziko postuan kokatu da langabeziaren urteko jaitsirari dagokionez, Kantabriaren -10,75 eta Galiziaren -10,33 eta aurretik eta inguruko autonomia erkidegoen aurretik. Langabeziaren jaitsirarekin batera gehikuntza adierazkorra gertatu da, afiliazioa gehitu da. Horrela, enpleguaren sorkuntzan ere susperraldia sendotzen ari da. Datuei dagokionez Nafarroan 282.065 persona gizarte segurantzan afiliatuta zauden ekainean, aurreko hilean, baina 320 gehiago, eta iaz baino 10.553 gehiago. Aldaketa hoiek beraz, 0,11ko igoera ekarri dute hilabete batean eta 0,388 urteko hazkundea. Bestalde nabarmendu behar da langabezi tasa txikiagoak dituzten inguruko autonomia erkideekiko konparazioak, hau da Euskadi, Aragoi eta Errioxa, egoera positiboagoa islatzen duela afiliazioaren urteko hazkundeari dagokionez. Adierazi denez, Nafarroan langabezi tasarik txikiena duen komunitatea izanik, afiliazioaren urteko igoera 3,88 izan da. Hartara, langabezi tasari txikieneko bigarren erkidegoa den Euskal Autonomia Erkidegoan urteko igoera 2,18 izan da. Errioxan, langabezi tasari txikieneko hirugarren erkidegoan 2,85 eta Aragoi, langabezi tasari txikieneko laugarren erkidegoak 2,53 urteko igoera izan du afiliazioan. Beraz, aldeak handitu dira enpleguaren sorkuntzari dagokionez. Autonomia erkidego guztiekin konparatuz gero Nafarroa laugarren postuan dago afiliazioan izandako urteko igoerari dagokionez. Valentziar komunitatearen 0,12 igoera, Kanariar uhartean 0,09 eta Madrilen 0,388 atzetik. Horren arira ez dugu ahantzi behar afiliazio kotarik txikiena 2014ko urtarrilekoa izan zela, 243.505 afiliazioa. Beraz, apirileko azken datua kontuan hartzen badugu, 38.560 afiliazio gehiago egon dira, 0,15 igoerarekin. Enplegu agentzianen arabera hilabeteko datuetan, langabezia agentzia guztietan jaitsi da, Lodosako agentzian izan ezik. Hauexek izan dira hilabeteko jaitsierak. Agoitzen 0,8 jaitsi da, Donezteben 0,8 Alsasun 0,7 Iruña Arrotxapean 0,6 Tuteran 0,5 Iruña Yamagutxin 0,4 Iruña Bigarren Zabalgunean 0,2 Lizarran 0,1 eta Tafallan 0,1 Lodosako agentziaren kasuan hilabete batean 80 langabe gehiago daude erregistratutako langabezia 0,6 igo delarik.
Hazkunde hau zuzenean lotuta dago elikagaien industrian izandako langabeziaren igoerarekin, eta antzeko zerbait gertatu zen 2017ko hilabete berean. Orduan, langabeziaren hilabeteko igoera are handiago izan zen. Urtaroen eraginak zonaldeko jarduera nagusian duen pisua bistaratuz. Urteko aldaketari dagokionez langabeziaren jaitsiera bulego guztietan gertatu da, baina intentsitate desberdinetan. Donestebeko agentzian jaitsiera urtekoa 17,1%koa izan da, Lodosakoan 13,6%koa, Iruña Arrotxapean 12,2%koa, Iruña Yamaguchikoan 11,11%koa, Iruña bigarren zabalgunekoan 11,6%koa, Lizarrakoan 8,8%koa, Goizekoan 7,6%koa, Tuterakoan 7,7%koa, Tafallakoan 7,7%koa, eta Alsasuko agentzian jaitsiera 7,7%koa izan da. Sanferminak aske gozatzeko deia egin du mugimendu feministak. Iruñeko kolektiboek hamarkada eginiko lana nabarmendu dute. Kanpotik datozen planteamenduen kaltez ohartarazi dute. AgreStop Era Stop aplikazioaren aurkezpena egin du gaur Iruñeko udalak. Geolokalizazio bidez funtzionatzen du eta emakumea arrisku egoera batean azkar polizi foruzainei ohartarazteko balio du. Solana kontseilariak Erasmus diplomak banatu dizkie lanbide heziketako 140 ikasleri. Europako hainbat hiritan praktikak egin dituzten lanbide heziketako goi eta erdi mailako zikloetako ikasleek. Obitik gorpu berriak atera dituzte Larrasoainan, eta horrekin San Cristobal gotorlekutik ihes eginda zeuden 4 gorpu berreskuratu dira. Umetan gertakari horiek bizitu zituen herritar baten lekukotasunari esker aurkitu dute hilobia. Krisiaren hasieraz geroko ekainik onena enpleguarentzat, 1282 langabe gutxiago Nafarroan. Nafarroa da azken urtean langabeziaren jaitsierarik handiena, 10,81% izan duen autonomia erkidegoa eta enplegu gehien sortzen duen 4. Zeroa oso lainotsu egongo da, zaparrada txiki ertainak eta trumoitsuak botako ditu maizago arratsaldean. Orduan, zenbait tokitan handiak izan daitezke eta txingorra egin dezake. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da. Arratsaldean iparraldeko edo ipar-mendebaldeko haize ahul bizia nagusituko da. Bolada gogorrekin eta oso gogorrekin ekaitz guneetan. Temperatura maximoak gutxi jaitsiko dira. Ostegunean zeruan lainotsu egongo da, tarteka oso lainotsu. Euri txiki egingo duan hemenka, noizean behin ertaina. Iparraldeko eta ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da bolada gogorrekin. Temperatura gutxi jaitsiko da.